Eskerrik asko, beste urte batez ona etortzearre. Ikusten da Deustuko bertsozaleak ondo informatuta zagoziela. Uste dudalako gaurko lau bertsolariak eta ni izan garela bakarrak, ez garenak enteratu bertsozaioa hemen zaldik. Txosnetan egon gara zuen zai, baina bueno. Ahoma ez badoa mendira, ba mendi etorri da, mamaren gara. Kostatuko zaigu aurreko bertsozaioa bezain ona egitea, baina gutxienez lau bertsolari gogotzu etorri dira. Hemen dauzkagu, eskerretik azita, Freddy Paya, Oiana Bartra, Antoni Egaña, eta Miren Amuriza. Beste barik, espero dugu gairik ez errepikatzea. Eta bertsolarien agurraka susten zaituet. Arratsalde on Deustu armaite, zuie sarririk taguzut, beko txosna hoiek bizitaturik, oindela minutu batzuk, izostea zen ta aize hotza, baina ez pinguino ta ez mamut, San Pedroraino igo beharra, zaindari horren giltzen truk, San Pedro eman zeruko giltzak, infernukoak nik ditut, infernukoak nik ditut. Entzun ditugu anaka beren bertso ta txiste eroak, gure aiartzaren ideiak eta Urkizaren endredoak, enare handian bertsoak eta burualdeko kuleroak, beraiek ziren profesionalak eta guteloneroak. Kaixo Deustuar berso entzule, agur baita ez adio, San Mames barrita Iberdrolan torre luzean medio, beti kantatu izan du dugu eta ze erremedio, egun osoa eman ondoren pentsakor eta serio, Jesukristoren agurra neukan, baina hemen ez du balio. Arratzalde on noan egia esaten, jendea ez da ikusten horko plaza baten, norri biliete da argi honek jarten, begira fokotzarrek zein dardak arten, ea insola zinoak ez digun ematen, ea insola zinoak ez digun ematen. Torri, Antoni eta Miren,
aita alabak zarete. Andoni, etxean egunkari iragurtzen egon zara gau. Hainbat, hiriburutara, autobus transfobiko bat, etorriko omen da. Berri hori xe iragurtzen ari zarela, miren alaba hurbildu, eta zera esan dizu. Aita, ni ere mutila naiz. Aita zurekin hasi nahi neuke, gaur zintzoki berba hartzen, naiz neska baten moduan nauten, ikusita izendatzen. Nik ume txobat naiz, hasi zintzeke hausnartzen, zeren ez nintzen hausartu, ez nintzen hausartu, olentzero izakil txiki bat eskatzen. Taneri biak nastu zaizkit, alabata autobusa, zalantzan dezu zure genero, zalantzan zure gorputza. Ta aita batek jarri behar dunez, arrazoiketaren funtsa, nola dakizu premi bat dela, ta ez kutizia utsa. Izaera ez da gutizi bat, baizik erronka sakona, eta jadanik hori esaten dabilzkit ehunka hormona. Maite zaitut guztiz maitatzen, aitortzeko enaiz izu, lehendikan ere konpondu izan dizut mila kompromisu. Baina hirurogei urte gainean dauzka zure aitak aizu, neska ta zakil mutil ta alu, mareatu egin nauzu.
batzuk eman zizkidan, umea nintzela amak, emakumea izatea zerdan, zertzuk diren horren zamak. Eta orain zumareatuta jarri semeak esanak, ni mutila naiz, ze inporta dizu hankatartean dudana. Zaren gisara maiteko zaitut, hortan adostu gaitezan, lehen ere sarri eskeni dizut, laguntza hemen babestan. Nik maitasuna gehiegi daukat, hori bere uler nezan, orain problema bakarra daukat, inguruko eizer esan. Ba esaiezu begira hemen nire seme txoku juna, orain artean alaba baten moduan eziduguna. Beste ikuspegi josi, behar dugu etorkizuna, maitasuna ez ausardia da, orain beharko duzuna. Epel xamarra ote naizen nik, nere alabak gogora, beti izan naiz maitasun utza, beti odolta polbora. Zure defensan jokatu nahi det, prejuizio danetik gora, eta autobus laranja hori ez da sartuko Bilbora. Athleticeko jokalariak, biok zuen bizitzako ordu gehienak dedikatzen dizkiozue futbolari. Biok entrenatzen duzue Lezaman, baina zu Goiana nesken taldean, azuk Freddy lehenengo mutilen taldean. Gaur Lezaman entrenatu eta gero Goiana, zure Opel Corsita, 20 urteko Opel Corsita hartzera joan zarenean, Freddyren Volkswagen Touareja zegoen ondoan arrankatu ezinik. Me empujas a ver si arranco? Eskatu dizu. Zara tipo oso erdalduna, txuloa eta makarra. Ni Athleticen nahiko prekario, zuk dirua barra-barra. Hemen behar bi ikusten dut diferentzia edarra, ta aspalditik
euki duzue arrankatzeko beharra. Esan dituzun gauza gehienak nabilezin ulertuta, beti izan naiz kokolo handi bat, hori ezin leike uka. Lagundu eiztezun eska maitea, tuare jari bultzatuta, ordain bezela emango dizut kamiseta sinatuta. Kristoren nazka sentitzen abil, zurekin dagoeneko, ta eskaera egin didazu, tuarek hori bultzatzeko. Ta ordainetan kamiseta bat jasoko dizut, perfecto, ta egunero erabilikot, ipurdia garbitzeko. Bueno, barkatu ez holan jarri, holan zenik ez dut jakin, nik laguntzeko eskatu dizut borondate honenarekin. Bueno, baioan geratuko naiz, zein solidaria, en fin, helikoptero bat helduko da, seguro polizarekin. Helikoptero bat etorrita, zu itxaroten eseri, ta bitartean esan alditu, honek hainbat aztakeri. Ze gauza esan, ze gauza pentsa, hori gertatzen da geldi. Hainbeste diru eman ezkero, burugabeko bateri. Futbol iz futbol, neska maitea, heldu zaitez ulertzera, gure gizarte kapitalistan, Koliseo haundi bera. Zuk ona etorriz kolaboratu egiten duzu gainera, mundu aldatu gura badozu ez joan San Mamesera. Barkatu baina segitu nahi dut, nik San Mames ontan bertan, mundu apurra konpondu nahian, joatea nik ez dut zertan. Nire taldean segitu nahi dut, albezela entrenetan. Zelai berean gaudegu baina, planeta desberdineta. Planetak eta ikastolan bai, entzun izan ditut nik maiz, baina patioan nintzen niona, baloira heltzeko garaiz. Urrutiari esan zuk guzti hori, nik ze erru daukat ze gaitz,
futbola era ondo jolasten duen kokolo bat baino